Gaur hemen aurkitzen garen Euskal Herria Bilduko kideok, gure babesa eta atxikimendua adierazi nahi diogu hurrengo larunbatean Tolosan topak deitu duen eskualdeko manifestaldiari. Bertan, osasun publikoaren aldarrikapenarekin batera, urtarriletik aurrera ezarri nahi diguten kudeaketa eredu berriari, osi izenez ezagunagoa denari, aurkakotasuna adieraziko zaio. Euskal Herria Bildutik oso garbi dugu gure lehentasuna zerbitzu publikoak bultzatzea dela, zerbitzu hobeak eskaintzea, osasungintzako langileen baldintza teknologikoak eta lan baldintzak hobetuz. Ez dugu nahi osasungintza publikoaren eta osasungintza pribatuaren arteko inongo esperimentu arraro eta nasirik. Horrelako esperimentuek osasungintza bezalako kontu garrantzitsu batetik aberastu nahi duten enpresen interesak babesten dituelako soilik. Eusko Jaurlaritza osasungintza pribatizatzeko froga pilotu bat egiten ari da gure eskualdean. Osia, zentzu horretan, ezarketa prozesu honetan beste pauso bat besterik ez da. Gizarte mugimendu eta instituzioen presioari esker prozesua mantsotzea lortu da. Hala ere, Euskal Herria Bildutik garbi dugu Tolosalderako nahi dugun eredua. Erreferentziazko ospitale publikoa eta anbulategi osatu eta publikoa duena dela. Bera baita, osasun arretaren bikaintasuna lortzeko bide bakarra. Osasun saila erabat isili dago, egiten zaizkion informazio eskaera guztien aurrean. Iraingarria deritzogu, hilabete baino gutxiago falta den honetan, jarriko den kudeaketa sistema berria ez horren jakitun ez izatea. Horrek esan nahi du espezialista gutxiago daudela. Medikamentuak berrordaindu behar ditugula. Langile gutxiago egon eta egongo direla. Eusko Alderdi Jeltzaleak, PNVk, Asuntzion Klinika pribatua eskualdeko osasungintzaren oinarri ezarri nahi digu. Oso garbi dugu gure osasuna ez dela negozioa, eta osasuna bezain garrantzitsua den eskubide batek zerbitzu eta kudeaketa erabat publikoa izan behar duela. Orain arte, eskualdeko eragile eta herritarrok mantsotu dugu privatizazio prozesu hau, eta argi dugu aurrerantzean ere horrela izango dela. Larunbatean, bete ditzagu Tolosako kaleak osasungintza publiko, kalitatezko eta euskaldun baten alde.